helburu nagusia izan da nire bi zaletasun nagusiak erlazionatzea. Beti denik gustatu zait dantza egitea. Ez bereziki euskal dantzak, batez ere tangoa eta horrelako dantzak. Eta bestalde, zaletasun baino gehiago nire lanbidea da matematikaria naiz. Eta matematikariok maiz esaten dugu matematika toki guztietan aurki daitekela. Eta orduan, ideia ona zen bi zaletasun horiek erlazionatzea. Eta abiapuntua izan zen matematika saileko Marta Matxo irakasleak luzatu zidan proposamen bat, uda ikastaro baterako proposatu zidan prestatzea hitzaldi bat. Uda ikastaroaren izenburua zen kultura con M de matematikaz, eta orduan dantza kulturaren artean sartu daiteken ez, ondo iruditu zitzaigun bioi horretaz hitz egitea. Hor hasi nintzen ezagunagoak ziren dantzekin, baina gero kontuan izan da Euskal Herrian daukagun dantza tradizioa, azken lana izan da bereziki bideratuta euskal dantzetara. Matematika eta euskal dantzen arteko lehenengo lotura, esango nuke beste dantzetan gertatzen den bezala musikaren bidez datorrela. Musika eta matematikaren arteko erlazioa ezagunagoa da, eta argi dago dantzarako beharrezkoa dela musika. Beraz, hori izango litzateke lehenengo lotura bat, bi disiplinen artean. Baina, bestalde, irudi geometrikoak ere sortzen dira, adibidez, dantzariak dantzalekuan kokatzen direnean. Eta hor, euskal dantzak oso aberatsak dira. Askotan taldeka egiten dira dantzak, 8, 10, 12 dantzari, eta dantzari horiek koka daitezke adibidez zirkunferentziak osatzen, edo rektangeluak, pentagonoak. Bestalde, urratsak egiten direnean simetriak ere agertzen dira, baina batez ere aipagarria iruditzen zait zinta dantza. Zinta dantzan dantzariek zinta badaramate eta mugitzen direnean zinta horiek batzuk besteen azpitik edo gainetik pasatzen dira, txirikorda bat osatzen zutoinean. Eta hori lotura estua daukat txirikorden teoriarekin, matematikako teoria sakon batekin. Nik agian ez nuke hain enintzateke hain urrun joango, ez? Igual gehiegi da esatea euskal dantza matematika bihur daitekela. Dantzak azken finean beti dauka ukitu pertsonal bat, ez dantzariek bere ukitua jartzen dute dantzan, eta hori izango nuke matematikoki ezin dela adierazi. Baina egia da, lotura asko eta erlazio asko topatu daitezkela matematika eta dantzaren artean. Aipatu duzun bezala, irudi geometrikoak sortzen dira, edo dantzariek urratsak egiten dituztenean simetria batzuk agertzen dira, baita ere kontzeptu matematikoak erabiltzen dira urratsak izendatzeko, baina beste idea botako nuke, kontrako bidea ere, igual, ustiatu daiteke ez da. Zergatik ez, dantzak erabili euskal dantzak matematika azaltzeko. Zergatik ez, adibidez, umei azaltzen zaizkienean simetriak, zergatik ez erabili adibideak dantzetatik ateratak, edo ez. Hori ere uste dut, beste bide bat izan daitekela, erlazionatzeko, igual kontrako norantzan, matematikak eta euskal dantzak. Ikerketa lerro honen ondorio aipagarriena esango nuke dela, benetan erakusten dugula, badagola lotura bat, edo erlazio bat, dantza eta matematikaren artean, eta bereziki euskal dantza eta matematikaren artean. Hori zen gure hasierako helburua. Eta nik uste dut interesgarria dela. Erakustea bizitza nolabait arrunteko arlo batean eta hasiera batean oso desberdina edo oso urrun ikus dezakegun disiplina horretan matematika ere badagola. Eta bestalde, ondorio modura edo agian ateireki bat usteko moduan, agian dantzak erabili daitezkela ere matematikaren irakaskuntzan. Hori izango litzateke beste posibilitate bat, eta agian jorratu daitekeen hildo bat, edo bide bat.